Lehen proposamena, geltokiko plaza deitu dugu. Eremu hau berriztatzea planteatzen du. Plaza irekia, 125,75 lorategi eta zuhaitz eremuak mugatuz. Beren ezaugarri nagusiak dira erdigune garbia, topaleku modura eta bestelako jarduetarako erabiltzeko. Dagoen pergola berriztatzea, albo estaldurarekin, eguzkitik eta euritik babesteko. Txorro iturria berriztatzea baita ere proposatzen da, zoru ez labaingarria ipinez, gaur egungoren ordez. Eta aur jolasgunearen zati bat estaltzea. Eta ibilgailuen trafikotik babestea, horretarako 5 aparkaleku kendu beharko lirateke. Bigarren proposamena, geltokiko parkea izenekoa da. Planteatzen dena da, plaza era berritzea eta parkearen antza hartuko luke. 137,75 lorategi eta zuhaitz eremuak mugatuz. Ezaugarri nagusiak dira, erdigune librea, topaleku modura eta bestelako jarduetarako erabiltzeko. Irisgarritasuna baita ere hobetzen da, Santa Eugenian lotutako daukagun eskailerak kenduta. Eta egoteko gune estali berri bi jartzen dira erdigunean. Baita ere, aur jolasgunearen handitzea eta estaldura partziala ipintzea da, eta ibilgailuen trafikokit babesteko hemen 25 aparkaleku kendu beharko lirateke. Azkenik, 3. proposamena daukagu, geltokiko hiri basoa deitutakoa. Herriaren erduguneko plaza biriki berde bihurtzea planteatzen du. 146,20 lorategi eta zuhaitz eremua eraikiz. Bere ezaugarri nagusia dira lorategi volumen nagusia jartzea, anfiteatro natural gisa eta topaleku modura edo bestelako jarduketarako erabiltzekoa. Irisgarritasuna baita ere hobetzen da, Santa Eugenia lotura egiten duten eskailerak kendutaz, eta egoteko gune estalki berri bi jartzen dira baita ere. Aur jolasgunearen estaldura azalera handiagoa ipintzen da eta ibilgailuen trafikotik babesteko 25 aparkaleku kentzea eskatzen ditu.